dakit, ze berba erabili oker zaudela erakusteko. Guztiz oker, ganera. Ulertzen dut asmoa eta eskertzen dizut alegina, baina nahikoa da, eh? Neupe gauza bera diotxuk, nahikoa da. Ez duz ikusten oker zabiltzala? Eta zuk ez duz ikusten alferrik zabiltzala? Neun naiz konturatu behar duena oker nabilen ala ez. Hori nire erabakia da. Ederra diskurtsoa. Txalo, zaparra bila bazabiltza, neu joko dizkizut. Eldu egia zinela uste nuen. Alik eta helduen jokatzen saietzen abil. Lortzen dudan ala ez hori beste kontu bata. Zelan esatea gura duzu. Momentu honetan ezin diozu mutil horri lagundu, neu baino beto dakizu hori. Ta zer egin behar dut, behien aurrean daukadana ez ikusi? Planteamendu okerra, barriro be. Galdera beste hau da. Egiten zabiltzanak merezi du? Egiten duzunak ez di inongo mesederik egiten zure lagunari. Zu baino azkarragorik ez da munduan. Sarkasmoa soberan dago, eh? Eta beste gauza batzu be soberan daude. Zure paternalismoa eta zure zuzen jokatzeko monopolioa adibidez. Baina, ea behingoz konturatzen zaren. Alperri zabiltza mutil horri lagundu guran, ez diozu inongo mesederik egiten zeure buruari. Ez arlo pertsonalean, ez arlo profesionalean, zer egin behar dunik? Begira egon, aho zabalik, geldi. Ez dakizen lan moldatzen zaren batzutan egin jasan ezin izateko. Zetez, txolina izan. Txolina ni? Pentsatu apur bat. Ez duzu aurrean duzuna ikusi gura. Eta zer da aurrean daukadana ba? Zure lagun edo dena delako hori... Asier, Asier da bera izena. Asier, Asier, ondo da. Zer gertatzen da Asierrekin? Ez dela, zuk aspaldi ezagutu zenuen Asier hura. Alperrik emongo diozu dirua, janaria, etxea, gura duzun guztia. Alperrik emongo dizkiozu guzti hori. Asier ez erruki zara. Bioz bera zara, baina gehiegi. Hain txarra da hori. Eta gauzak ikusteko gauza izatea eta itxu egotea ona da?